Kaixo, Ventura dut izena, eta gaur ekarri ditudan liburuak, liburuskak, nolabait errateko, dira bi fanzin, Trenza Roja. Trenza Roja Josune de Goñik eta Ines Martinezek idatzitakoak dira, eta lotuta daude. Niretzat oso xumeak eta hunkigarriak dira, gaixotasunari buruz hitz egiten delako. Eta islatzen da nola bizitzen den mundu hontan minarekin. Haiek bi pertsona gaixo dira eta bi pertsona idazle dira. Eta orduan elkartu ziren halako fanzinak sortzeko. Batak bertzen fanzinean idazten ditu 4 olerki, eta orduan horrexegatik lotura hori oso nabaria geratzen den. Baina naiz eta gaixo eta mina sentitu, gaixotasuna barneratu edo gaixo izan eta mina sentitu, ez dira batere ezkorrak eta minatik argira eramanen gaituzte.